Kaixo, bigarren bideo honetan molaritatearekin praktikatzen jarraituko dugu. Lau ariketa desberdin egingo ditugu. Hasi gaitezen lehenengoarekin. Irakurri dezagun, zenbat mol sodio kloruro, hau da ezaguna, zenbat mol sodio kloruro, egongo dira 1,5 molarreko sodio kloruro disoluzioaren 4,5 litrotan. Hau da, molaritatea ematen digu, disoluzioaren molaritatea, eta zein den bere volumena. Hau da, ontzi honek 4,5 litro izango ditu, disoluzio, eta bere kontzentrazio izango da 1,5 molarrekoa. Bale, orduan, jarriko dugu hemen, lehenengo eta behin, zein zen gure molaritatearen formula. Bai, hortze kokatuta utziko dugu. Eta hasiko gara. Kokatuko ditugu hemen ematen dizkiguten datuak. 1,5 molar eta hemen azpian disoluzioaren volumena. Bale, zer egingo dugu? Lehenengo eta behin egingo duguna da, molaritate hau desglosatu. Hau da, banatu egingo dugu, bestera batera jarri. 1,5 molar ere jarri daiteke 1,5 mol zati litro. Era horretan, hau da, 1,5 mol solutu egongo dira disoluzioaren litro bakoitzean. Bueno, eta orain zer egingo dugu? Erabiliko ditugu biurketa faktoreak. Hemen daukagu biurketa faktore bat. Begira, hemen nik hartu dezaket datu hau eta hemen azpian kokatu. Bai, begira, ipintzen badugu hemen 1,5 mol solutu zati litro, bai, litro bat disoluzio, ba hemen ja ezabatu ditzakegu litro disoluzioak beste litro disoluzionekin eta biderketa egitean zuzenean molak lortuko ditugu, mol solutu. Bi zifra esanguratsu jarri ditut biribiltzerako orduan, zagaitik ba gure datuetan ere gehienez bi zifra esanguratsu daudelako. Orduan, zer egin dugu? Egin duguna da, lehenengo eta behin, hau da puntu importantea, molaritate hau desglosatu. Hau da, banatu egin dugu, esan nahia jarri dugu. 1,5 mol solutu litroko izango dugula. Bai, disoluzioaren litro bakoitzeko. Orduan, nik 3,5 litro baditut hemen, ba, zuzenean, hau ona pasatzen badut azpira, litroak litroekin ezabatu egingo dira, eta mola izango dugu amaieran. Orain ikus dezagun beste buruketa bat. 9,2 mol glukosa badituzu eta 0,25 molarreko disoluzio bat prestatu nahi baduzu, zein izango da disoluzioaren volumena? Glukosa izango da solutua, hemen daukagu kontzentrazioa, molaritatea, eta eskatzen diguna da kasunetan disoluzioaren volumena. Bai? Bale, orduan. Kokatuko ditugu lehenengo eta behin hemen azpian datuak. 0,25 molar eta beste alde batetik izango ditugu solutuaren molak. 5,2 mol. Bale, zer esan dugu? Molaritatea desglosatu egin behar dugula, ezta? Orduan, jarriko dugu 0,25 molar da 0,25 mol solutu, jarriko dugu glukosa, kasu honetan. Egongo direla disoluzioaren litro bakoitzeko. Orduan, guk zer nahi dugu? Ba, jakinda litro bat disoluziotan 0,25 mol glukosa egongo direla, ba, 0,2 mol glukosa egoteko zenbat litro disoluzio hartu beharko genituzke edo prestatu beharko genituzken. Bai? Hori da galdera. Orduan, kasunetan, ba, biurketa faktoreak ere erabiliko ditugu, eta pentsatuko dugu. Nik hau lehen bezala zuzenean hartzen badut eta hemen azpian kokatzen badut, zer gertatuko da? Bueno, probatu dezagun. Hemen jartzen badugu 0,25 mol glukosa, biniko torrela, litro disoluzio, arazo bat daukagu. Hemen molak litroekin ez dira simplifikatuko. Ez dira ezabatuko, orduan ezin dugu egin. Egin behar duguna da, buelta eman. Hau azpira eraman eta hau gora.
Orduan, jarriko dugu 0,25 mol glukosa. Bai, hau ere glukosa. Horrela azpian, eta litroa goian. Hau, honekin ezabatuko da, eta geratuko zaigu emaitza litrotan, disoluzioaren volumena. Honek emango diguna da, 21 litro disoluzio. Bi zifra esanguratsu jarri ditut, biribiltzerako orduan, guk ere hemen bi ditugulako, eta hemen ere, komaren ostean, beste bi ditugulako. Vale, beraz, hori da kontuan izan behar duguna. Lehenengo, ba, desglosatu egin behar dugu, hemen ipini dugun bezala, baina gero zuzenean hau ezin dugu azpian jarri. Zergaitik, ba, ez direlako eliminatuko era horretan unitateak. Egin behar duguna da, buelta eman, eta buelta ematerakoan, orduan bai, emaitza geratuko zaigu litrotan. Ikusi dezagun orain hirugarren kasua. Hirugarrenak esaten digu, 35 gramo potasio kloruro, badituzu eta 2,5 molarreko disoluzioa prestatu nahi baduzu, zein izango da disoluzioaren volumena? Hau da, buruketa honetan ere disoluzioaren volumena eskatzen digu, eta horretarako kontzentrazioa ematen digu, eta aurreko kasuan molak ematen zizkigun, ezta? Solutuaren molak. Baina hemen, masa ematen digu. Orduan, hor zerbait egin beharko dugu, masa hau moletara pasatzeko. Kokatu dezagun datua. Lehenengo eta behin, solutuarena. 35 gramo potasio kloruro. Orduan, zer egin behar dugu, ba, gramo horiek pasatzeko moletara, masa molarra erabiliko dugu. Zein da potasio kloruroaren masa molarra? Bueno, ba, potasiorena, taula periodikoan begiratzen badugu, dira, 39, eta kloroarena, 35,5. Beraz, gehiketak ematen digu, 64,5 gramo potasio kloruro egongo dira mol bakoitzean. Orduan, lehen egin dugun bezala jarriko dugu hemen 35,0 gramo potasio kloruro pasatzeko moletara. Claro, nik hau era honetan jarri egiten badut eta zuzenean eramaten badut ona, ze gertatuko da? Jarri dezagun hemen. Posible da gramo hauek molekin simplifikatzea? Ezin da, ezta? Orduan egin beharko duguna da, buelta eman. Hau gora pasatu eta hau azpira. Bat mol potasio kloruro, 64,5 gramo. Orain bai, hau honekin badoa eta maitza moletan geratuko zaigu. 0,470 mol potasio kloruro. Bai? Hiru zifra esanguratsu ditugu, beraz hemen ere hiru zifra esanguratsurekin. Bale, molak lortu ditugu. Ezabatuko dugu guztia eta zuzenean lortutako emaitza kokatuko dugu. 0,470 mol potasio kloruro. Orain hemen azpian kokatuko dugu kontzentrazioa. 2,5 molar. Horrela ematen digutenean, guk beti egin beharko duguna da desglosatu. Orduan, jarriko dugu hau bestera batera. 2,5 mol potasio kloruro egongo dira disoluzioaren litro bakoitzean. Bai? Bale, fijatzen bagara, gure helburua da disoluzioaren volumena kalkulatzea, ezta? Prestatuko dugu disoluzio bat, eta ba, jakin nahi dugu ze volumen prestatu beharko dugun kontzentrazio hau izateko. Orduan, horrela ikusita, honek, litro bat disoluziotan 2,5 mol potasio kloruro egongo dira, bai? Eta imaginatuko dugu kontzentrazioa dela zaporea, bai? Orduan, honek zapore bat izango du. Litro bat disoluziotan 2,5 mol potasio kloruro izan da, horrek zapore bat izango du. Hau gatz bat da, eta zapore bat. Orduan, nik zer kalkulatu nahi dut? Ba, kalkulatu nahi dut, mol hauek izan da, fijatzen bagara, mol gutxiago daukagu, 2,5 baino gutxiago, mol kantitate hau izan da, zenbat volumen, zenbat disoluzioaren volumen eduki behar dudan, zapore berdina edukitzeko. Hau da, 2,5 molarreko kontzentrazio bera izateko.
bai, zapore berbera. Claro, pentsatu, mol gitxiago baditut, hau da, gatz gutxiago badaukat, zapore bera izateko zer beharko dut? Disoluzioaren volumen gehiago ala gutxiago, honekin konparatuz. Imaginatu ondorengoa. Hemen daukagu kutxa bat, eta hemen molak ditugu, ezta? Gatza daukagu, potasio kloruro. Orduan, disoluzioaren volumena, honekin konparatuz, handiagoa da. Hemen, mol gitxiago daukagu, gatz gitxiago daukagu, eta klaro, zapore bera izateko honekin konparatuz, zer egin dugu? Ba, kutxa txikiago batean sartu, disoluzioaren volumen gutxiago. Ze hemen sartzen baditut bi bola berde hoiek, zer gertatzen da? Ba, sakabanatuago daudela. Orduan, zaporea ez da izango hemen bezala hain intentsua. Bai, probatzerakoan behar bada bakarrik, ba, gatz batzuk hartu ditut, ez guztiak, eta orduan, honekin konparatuz, zapore suabeagoa izango du. Bai? Bale, guri ez zaigu hori interesatzen, ez dugu zaporea aldatu nahi, edo ez dugu kontzentrazio aldatu nahi. Nahi dugu kontzentrazio berbera izatea. Bai, kontzentrazioa da hemen daukaguna. Orduan, zapore hori izateko, nik mol gitxiago baditut, hemen bezala, ba, mol hoiek sartuko ditut disoluzio volumen txikiago batean. Bai? Bale, bueno, behin hori ulertuta, kontzentrazio bera lortu behar dugula, ba, zer gertatzen da? Nik litro bat badaukat, eta hor 2,5 mol badaude, ba, mol gutxiago baditut, zer egongo da? Litro batean baino gehiago, ala litro bat baino gutxiago izango du disoluzioak. Izango du gutxiago, hemen ikusi dugun bezala. Orduan, begira, bihurketa faktoreak erabiliz kalkulatuko dugu. Bale, lehen egin dugun bezala, molaritatea hartu eta hemen sartzen badugu, gauza bat gertatuko da. 2,5 mol jartzen badut hor, eta hemen litro disoluzio, molak litroarekin ezin dira simplifikatu. Zer egin beharko dugu? Ba, lehen egin dugun bezala, buelta eman, bai? Biratu egingo dugu. Orduan, hemen ipiniko ditugu molak, eta hemen disoluzioaren volumena. Bai, hau honekin badoa, eta ematen diguna da, 0,19 litro disoluzio. Bai, biribiltzerakoan bi zifra esanguratsu, zergaitik, ba begira, hemen hiru zifra esanguratsu ditugu, hau, hau eta hau, hemen bi ditugu, beraz, beti jarri beharko dugu, gutxienaren bezala, bai? Hemen daude bi zifra esanguratsu hoiek. Bale, orduan, hau izan da emaitza, baina fijatzen bagara, balioa oso txikia da. Beraz, litro bat baino gitxiago bada, horrela jarri beharrean pasatuko dugu mililitrora. Bai? Ipiniko dugu hemen, bihurketa faktorearekin, 0,19 litro, orain, litro bat, 1000 mililitro dira. Era honetan, litroa litrorekin badoa, hau da, bider 1000 egin beharko dugu. 180 mililitro. Bai? Horrela, errealagoa da. Orain, pasatuko gara azken ariketa ikustera. Laugarrenak galdetzen du, sodio kloruroaren zenbat gramo disolbatu behar dut 2,5 molarreko 525 mililitro disoluzio lortzeko. Orduan, guk hemen badaukagu ontzi bat eta prestatu nahi dugu bertan sodio klorurozko disoluzio bat, ezta? Volumena nahi dugu 525 mililitrokoa izatea, eta ze kontzentraziorekin, ba, 2,5 molarrekoa. Orduan, barruan, izango dugu sodio kloruro solutua eta ura, ez da? Orduan, galdera da, kasunetan, zenbat gramo solutu, zenbat gramo sodio kloruro gehitu behar dugun, volumen honetan, bai, volumen honetan, kontzentrazio hau izateko. Bai, gogoratu, zapore bera nahi badugu, konparatzeko, bai? Orduan, lehenengo eta behin jarriko ditugu datuak,
525 mililitro disoluzio, eta hemen azpian 2,5 molar. Bale, lehenengo eta behin, disoluzioaren volumena mililitrotan daukagunez, pasatuko dugu litrotara. Goian litroak eta behan mililitroak, ba, ezabatzeko, ezta? Orduan, litro bat 1000 mililitro dira, hau da, 0,525 litro. Bale, eta orain, lehen esan dugun bezala, molaritatea desglosatu egin behar dugu. Orduan, zelan jarriko dugu, ba, 2,5 mol solutu, sodio kloruro, egongo dira disoluzioaren litro bakoitzean. Bale, pentsatuko dugu, zer egin dezakegu disoluzioaren volumena eta molaritatea izan da. Ba, fijatzen bagara, hemendik bi hauek erabiliz, molak kalkulatu alditugu, solutuaren molak, bai? Oraindik ez gramoak, momentuz molak. Zergaitik ba, hemen daukagulako, litro bat disoluziotan 2,5 mol solutu badaude, kalkulatuko dugu 0,525 litrotan zenbat mol egon behar diren kontzentrazio bera izateko, da zapore hori berbera nabaritzeko. Zelan egingo dugu? Bueno, jarri dezagun era honetan. Hemen daukagu gure disoluzioaren volumena, eta orain, molaritate hau izango da hemen kokatuko duguna, bai? Bihurketa faktore bezala. Orduan, pentsatu behar dugu, hau era honetan zuzenean kokatu dezakegu hemen goian? Bueno, bajartzen badugu, hemen goian 2,5 mol sodio kloruro eta azpian disoluzioaren litro bat, ba bai, ez da, ze litroak litroekin simplifikatuko dira, eta emaitza moletan lortuko dugu. Orduan, biderketa horrek emango digu 1,3 mol solutu. Biribiltzerakoan bi zifra esanguratsu jarri ditut, zergaitik, ba, bi hauen artean gutxien daukanak bi ere dituelako. Bai? Bale, orduan, orain, begira zer gertatzen den. Molak ditugu, eta orduan, pasatu beharko dugu mol kopuru hau gramoetara. Zelan egingo dugu? Ba, lehen erabili dugunarekin, masa molarrarekin. Aurreko buruketan egin duguna da gramo hoiek pasatu moletara. Ba, orain alderantziz, moletatik gramoetara pasatuko dugu. Jarriko dugu hemen sodio kloruroaren masa molarra. Hau lehen kalkulatu dugu. Orduan, zuzenean 48,5 gramo sodio kloruro egongo dira mol bakoitzean. Orduan, orain, masa molarra edukita, eta hemen ditugu gure solutuaren molak, pasatuko dugu gramoetara. Zelan baipiniko dugu lehen bezala, bihurketa faktorea erabiliz, eta hemen dugun erlazio hau pasatuko dugu onagora. Hau da, guk badakigu, mol batean 48,5 gramo sodio kloruro egongo direla, orduan kalkulatuko dugu 1,3 moletan zenbat gramo egongo diren. Horretarako, zuzenean pasatu dezakegu hau gora, hau da, hemen jarri 48,5 gramo eta hemen azpian mol bat, bai ez da, molak molekin simplifikatuko direlako eta emaitza gramotan lortuko dugulako. Orduan, emaitzak emango digu, 76 gramo. Hau da, kantitatea gehitu behar duguna, gure solutuarena, kontzentrazio hau lortzeko volumen honetan. Eta gogoratu, zergaitik jarri dugun hemen, bi zifra esanguratsu biribiltzerako orduan. Ba, zenbaki honen eta honen artean, zeinek dauka zifra esanguratsu gutxiago, honek, ez da? Bi zifra ditu, beraz, honek ere bi zifra esanguratsu izango ditu. Orduan, fijatzen bagara, importanteena da alde batetik zer eskatzen digun, eta bestetik, molaritatea datu bezala ematen digutenean, ba, hau beti desglosatu beharko dugu, ezta? Banatu. M hau mol litroko jarri. Eta orduan, batzuetan, era horretan erabiliko dugu bihurketa faktorean, eta beste batzuetan, buelta eman beharko diogu.